Kaixo, kazetaguneko lagunak, zer moduz? Eneko nauzue kazetaguneko langilea, hezitzailea, eta gaurko urrengo ordu erdia batera pasako dugu. Astero bezalaze eta 12:30 arte, gaur egun teknologia berrien munduari buruzko berri gehiagorekin gatozkizue zeuen etxeetara zuzenean gure YouTubeko kanalearen bitartez. Gogoratu, gaur zuzenean gaudela, baina gaur arte emandako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kazetaguneatik kanalean eskuragai dauzkazuela. Eta gogoratu, gure berri ere izan nahi baduzue, sare sozialeta desberdinetan gaudela, bai Facebooken, Instagram, Xen, gure web atarian eta gogoratu baita ere bloga ere daukagula. Hor pantailan linkak edo enlaceak ikus ditzakezue. Beraz, eskerrik asko kazetagunea osotzen dugun lantalde guztiaren eskutik eta espero dut urrengo ordu erdi interesgarria izan dezazuela. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Gaur NFC teknologiaren inguruan arituko gara. Askori ezaguna izango zaizue eta beste batzuei ez, baina urrengo adibidean argi utziko dizuet. Izan ere, NFC dalako teknologiak olako erabilera anitz, erabilera asko dauzka. Eta gaur, erabilera horiek zeintzuk diren ikusiko dugu. Hala ere, ziurrenik askotan, denda batera joan zaretenean, aurrean hiladan dagoenari, ziurrenik mobila atera, datafonoa hor aurrean ipini eta telefono mugikorragaz ordaindu egin dau. Gauza da, NFC teknologiari esker mugikorrarekin ordaindu dezakezue. Hau da, betiko kreditu txartelak erabili beharrean, zeuen mugikorra erabili duzue ordainketa hori egiteko. Beraz, NFC teknologia dalako honen bidez ordainketak egin ditzakezue. Hala ere, hor adibidez, ingelesezko Near Field Communication, NFC dalakoa. Azken finean zer da NFC dalako hau? Eremu hurbileko eta haririk gabeko komunikazioa, irismen laburragoa, hau da, alkantze txikiagokoa, eta haririk gabekoa, eta beti ere maiztasun edo frekuentzia handikoa. Azken finean, gailuen arteko gailu edo datu elkartrukaketa burutu egiten da. Hau da, geuk gere mugikorragaz ordainketa bat egiten dugunean, hau da, geure mugikorra eta datafonoa aurrean dugula, bi gailu horien arteko olako datu elkartrukaketa burutu egiten da. Beraz, gogoratu eremu hurbilekoa eta datu elkartrukaketa. Adibide batzuk ordainketak egiteko, hau da, mugikorra eta datafonoa komunikatzeko. Azken finean, bi gailu horien artean zer da egiten dana? Datu elkartrukaketa. Baina baita ere, geure smartwatch edo erlojuaren bitartez ordainketak egiteko. Beti ere, zeuren erlojuak NFC teknologia baldin badau. Bankuetxera joan eta guk adibidez txartela sartu beharrean, hau da, bankuetxean, kajeroan txartela sartu beharrean, geure mugikorra hurbildu eta identifikatu ahal izateko. Fitxategiak mugikorren artean elkartrukaketxo baita ere,
Identifikazioa da, geroago komentatuko dizuedan olako NFC etiketak direla medio, hau da, identifikatzeko, geure burua identifikatzeko, eta nor daki, batzuek badaukate, baina autoa edo kotxea zabaldu ahal izateko NFC teknologia da medio. Eta baita ere, imaginatu enpresa batera zoazela, eta giltza erabili beharrean, mugikorra hurbildu eta atea zuzenean zabalduko litzateke. Beraz gogoratu, erabilera asko dauzkala. Eta nondik dator NFC teknologia hau? 2003 garren urtean hasi zen, baina 2008an Nokia hasi zen bere gailuetan NFC teknologia sartzen. Hau da, Bluetooth bai, Bluetootha bageneukan, baina 2008an Nokia telefonetan sartzen hasi zen. Azken finean, helburua zein da honen helburua? Datu trukaketa. Hala ere, naiz eta 2008an erabiltzen hasi, gaur egun arte ez da orokortu edo gaur egun normala da denda batera joan eta mobilagaz ordaintzea. Eta zer gaude 2024 urtean jadanik. Azken finean transferentzia tasa, badakizue zer den transferentzia tasa, sare telematiko baten bidez datuen garraioaren abiadura. Hau da, megabait segunduko. Hau da, gauza da, guk gure mugikorra datafonora hurbiltzen dugula, eta hor, sare telematiko bat sortzen da, eta hor, zer egiten da, megabaitak leku batera garraiotu. Eta azken finean, transferientzia tasa zein dan argi izan behar duzue. Hor, adibidez, badekozue datua, 4 bit segunduko, azken finean, datu kopurua da, hau da, leku batetik bestera transferitu egiten dena. Kasu horietan, gure mugikorretik datafonora kontaktua sortzen danean. Beraz gogoratu, transferientzia tasa ere nahiko azkarra da eta hori argi izan behar duzue. Azken finean, NFC-aren abantaila zein dan komunikazioaren abiadura. Hau da, oso abiadura azkarra sortzen da gailuen artean. Berehalakoa da. Hau da, momentuan egiten da kontaktua eta transferentzia eta datu trukaketa. Zein da desabantaila? Adibidez, imaginatu zeuek etxean wifia daukazuela. Nik etxean wifia badekot, neure mugikorra bastakit goiko solairutik, betik, komunetik edo zein tokitik konektatu dezaket neure mugikorra. Baina gauza da, NFC-aren irismena edo alkantzea dalakoa 15 eta 20 zentimetro bitartean. Adibiderik argiena datafonoa aurrean jartzen dizutenean, telefonoa ondoan ipintzen duzue. Beraz, alkantzea edo irismena oso laburra da. Beraz, horregatik oso transferentzia tasa abiadura handia izaten du. Eta zergaitik sortzen da olako efektu hau? Indukzioa. Hau da, NFT-aren atzean indukzioa dalakoa sortu egiten da. Hau da, hurbil dauden bi gailuren antena kiribilduen bidez sortzen den eremu magnetikoa. Hau da, neure mugikorra eta datafonoaren artean olako eremu magnetiko bat sortzen da indukzioz. Eta horrela datuen elkartrukaketa sortu egiten da. Azken finean, honi buruz gehiago jakin nahi baduzue, hau da, indukzioa, transferentzia tasa, eremu magnetikoak, olako datu teknikoagoak jaso nahi badituzue, sartu zaitezte
olako edozein bilatzailetan eta bilatu ezazue olako informazio gehiago. Azken finean, eremu magnetiko bat zer da, karga elektrikoen mugimenduaren ondorioz sortutako indar eremua. Horolako kanpo magnetiko nahikoa sortu eta datu trukaketa sortzen bai da. Gogoratu, honi buruz gehiago jakin nahi baduzue, sartu zaitezte eta horlako Googleen edozein bilatzailetan eta hor bertan honi buruzko informazio tekniko gehiago jaso dezakezue. NFC mota bi dauzkazue. Aktiboa eta pasiboa. Alde batetik aktiboa. Hau da, bi gailu dauzkazgu ez, alde batetik nire mugikorra eta bestetik dendan daukaten datafonoa ez. Bi gailu, bi aparatu. Gauza da, aktiboari dagokienez, bi gailu hauek, hau da, bai neure mugikorra zein datafonoa, biek energia behar dute. Datuen elkartrukaketa sortu arazteko. Beraz, aktiboari dagokienez, bi gailuek, bi aparatuek energia behar dute. Adibidez, mugikorra eta datafonoa. Pasiboa. Pasiboari dagokionez, hau da, gailu batek, adibidez, neure mugikorrak energia behar dau. Baina beste aparatuak, hau da, bigarren aparatua, bigarren gailuak ez du energiarik behar. Imaginatu denda baten zaudetela eta NFC-a dala medio, imaginatu hor badaukazuela olio botila bat, ez? Azeite botila bat. Zeue mugikorra hurbildu eta olio botila horren informazioa eskainiko dizue. Gauza da, pasiboan mugikorrak energia behar dauela, baina olio botilak ez. Olio botilak ez dau energiarik behar. Beraz, aktiboa eta pasiboa. Aktiboa, bi gailuek eremu elektromagnetiko bat sortuko dute eta hori sortuta gero informazioa elkar trukatuko dute. Mobilagaz ordaintzen dugunean edo imaginatu bi mugikor batera jartzen ditugunean, batetik bestera informazioa elkar trukatzeko edo pasatu ahal izateko. Hor adibidez, argazketan adibide bat jarri dizuet, bi telefono mugikor, hau da, batak eta besteak energia behar dute, edo baita neure mugikorra eta datafonoa. Biek energia. Beraz hor, aktiboari dagokionez. Eta pasiboa, gailu batek bakarrik sortzen du eremu elektromagnetikoak. Hau da, gailu batek bakarrik behar du energia. Eta beste gailuak energia hori aprobetxatu egiten du, datu elkartrukaketa burutzeko. Adibidez, imaginatu, autobusera igotzen garela eta autobusa plak eta autobusa ordaintzen dugunean. Hor adibidez, adibide bat jarri duzuet, igual honetan hemen ez da hain orokorra, baina beste herrialde batzuetan normala da, NFC-aren bidez, autobusera igo eta aurrera, autobuseko tiketa baduzue eta ordaintua daukazue dana. Azken finean nola funtzionatzen dau NFC dalako hau, beti ere NFC-a aktibatuta izan behar duzue. Batzuetan Bluetooth aktibatzen duzuen bezala NFC aktibatu behar duzue. Hau da, gailu hori, nire gailua, nire mugikorra, beste gailura hurbildu egin behar dut, gogoratu alkantzea edo irismena dalakoa eta beti ere asko hurbildu behar dugu. Normalean 15 eta 20 zentimetro bitartean. Gogoratu, azken finean normalean palparean egoten dira.
Azken NFT-a irismen laburrekoa denez, konexioa sortzen da, eremu elektromagnetikoa sartzen da, eta orduan ja datuen elkartrukaketa burutu egiten da. Hor adibidez, ni igorlea izango nitzateke, eta argailua, datafonoa, hurbildu, eremu elektromagnetikoa sortu, eta aurrera. Prozesua burutu egingo litzateke. Honena da, noizbait, erabiltzen ez baduzue frogaren bat egitea izango zen. Eta frogatuta gero esango diguzue. Hala ere gogoratu arazoak baldin badauzkazue, edo aholkua behar baduzue, itzordua hartu eta abiatu zaitezte etxetik hurbilenen dekozuen kafetagunera. Izan ere gogoratu, Euskadiko herrialde guztietan zeuen kafetagunea eskuragai daukazuela. Hor adibidez, adibideak dauzkazue. Imaginatu egunen baten musika entzuteko kaskuak erosten dituzuela. Aukera duzue, telefonoa eta kasku horiek erabiltzeko NFT-a eta medio egitea. Baita ere, etxeko, giltzak erabili beharrean, etxeko portala zabaltzeko aukera, autobuseko makinak, eta baita ere, eta naiz eta oso erabiliak ez izan, NFC dalako etiketaen bidez informazioa jasotzeko aukerak. Hor adibidez, identifikazioa, ateak, sarrerak, identifikazio pertsonala, nana edo DNI-a, gidabaimena, museo batean informazioa lortzeko aukerak, sarrerak konfirmatu edo balioztatzeko, txartel pertsonalak, adibidez, autobuseko txartelak, eta baita ere dendetan supermerkatuetan dauzkazuen produktuen informazioa jaso ahal izateko aukera. Gailuak sinkronizatzeko, azkenean normalean gailu hauek Bluetootha dala medio sinkronizatzen ditugu, baina gogoratu NFT-a dala medio ere egiteko aukera duzuela. Gaur egun hain orokorra eta normaltasun osoz erabiltzezun domotika, hau da, etxeko argiak pizteko, pertsona igotzeko, jeisteko, azken finean aukera anitz dauzkazue, baita ere zeuen mugikorra, azken finean mugikorra dinotzuet izan ere da mugikorra guztiok daukaguleko. Mugikorra zeuen kotxeagaz edo zeuen autoagaz parekotzeko edo sinkronizatzeko. Eta baita ere, hor adibidez, adibide bat jarri dizuet, NFT dalako etiketak. NFC etiketa horiek saldu egiten dira. Etiketa horiek eros ditzakezue. Eta gauza da, etiketa horiek konfiguratuta gero, etiketa horiek imaginatu zeuen enpresaren sarreran jartzen dituzuela. Kliente bat etorten danean mugikorra etiketa horren gainean ipini, etiketa horretara hurbildu eta zeuek konfiguratu duzuenean etiketa horri informazio bat jarri diozue. Klienteak, bezeroak, etiketa hori dela medio, informazio hori jasoko du. Beraz, etiketa horiek hor nonbait ipinten badituzue, telefonora hurbildu eta etiketa horiek funtzio bat beteko dute. Ekintzen orain arte komentatu dizuena zer da, ekintzen automatizazioa, hau da, NFT etiketa idatzi ondoren, erabiliko dugun lekuan jarri, pegatu eta kito, nik mugitu, mobila aukeratu eta nik informazio bat jasoko dut.
eta normalean erabiliko duzuen funtziorik nabarmenena eta gaur egunekoa, mobilagaz ordaindu. Hala ere, gogoratu, mobilagaz ordaintzen duzuenean NFT-a dala medio, zeuen mugikorrean kreditu txartel bat sartu beharko duzue, konfiguratu beharko duzue, eta gogoratu, gailua beti ere desblokeatu. Hau da, ez da nik neure mugikorra datafonoan jarri eta kito ez, zeuek datafonoan jartzen duzunean, telefonoa blokeatu beharko duzue, bai aurpegiagaz, patroiagaz, pinagaz, edo dana dalakoagaz. Eta azken finean, imaginatu etxean zaudetela, itxaldia zuzenan ikusten eta bapatean betiko galdera. Nik eneko NFT-a ez dut inoiz erabili. Orduan, zelan jakin neure telefono mugikorrak NFT teknologian daukan, ala ez. Izan ere, normalean bai izango duzue, baina beste askok ez daukate. Gogoratu, iPhonea erabiltzen baduzue, hau da, iOS sistema erabiltzen baduzue, hau da, sagararen simboloen telefonoak, gogoratu. Zeuen mugikorra, iPhone 6-a, gutxienez eta hortik gora. iPhone X, XR, iPhone 12, 13, 14 edo 15, baina 6-tik gora. 5 badekozue, ez duzue aukerarik izango. Hau ikuskatzeko gogoratu, ajustes ikonoaren barruan, ajustes general eta hor badekozue informazion atalean, zeuen bertsioaren eta zeuen telefono mugikorraren modelo edo eredua. Beraz, 6-tik gora. Eta Android sistema erabiltzen baduzue, ajustesen barruan hor badekozue normalean konexiones atala, más konexiones. Bertan NFT dalakoa ikusiko duzue. Batzuetan NFT edo contactless dalakoa ere etorten da ingelesez. Contactless, hau da, kontakturik gabe. Hau, aktibatuta baduzue, badekozu eginda, bestela gogoratu, aktibatuta izan behar duzuela. Beraz, ajustesen barruan, konexiones, más konexiones, contactless. Android sistema eragileari dagokionez. Eta gaurko egunagaz pizkanaka bukatzeko gogoratu NFT teknologia QR koden alternatiba izan nahi duela. Hau da, QR kodeak erabiltzen ditugunean argazki kamera erabili behar dugu, baina NFT dela medio ez duzue argazki kamera erabili behar. Mugikorra hurbildu eta aurrera, horrekin nahiko. Erabilera erraza eta segurua. Informazioa bat-batean, hau da, gogoratu, eremu elektriko-magnetiko bat sortzen dela eta oso transferentzia tasa azkarra izaten dela. Ordainketa gastu kontrola eta ordaintzeaz gain, erabilera gehiago dauzkala. Berehalako komunikazio abiadura eta transmisio distantzia. Zeuen mugikorra, zeuen gaikulura 15 eta 20 zentimetro bitartean hurbildu behar duzuela beste gailu horretara. Segurtasuna, segurua da izan ere, transmisio abiadura hain da azkarra zein horrek segurtasuna eskainiko digun erabiltzaileari. Beraz, gogoratu, NFC-a erabili baduzue, ordaintzeko adibidez, erabili ezazue frogatu eta bestela gogoratu. Zalantzan baduzkazue, gurekin kontaktuan jar zaitezte. Beraz, gogoratu, segurtasuna segurua da.
Mila esker hor egoteagatik eta gaur kafetaguneko lantaldeaz egoteagatik. Gogoratu, aste honetan itxaldi gehiago dauzkagula eta hurrengo astean bebai. Eta adi egon zaitezte, izan ere kafetagunea apirilean albiste eta berri gehiagorekin bai dator. Egin klik eta aldatu txipa. Egun ona izan dezazuela eta beti ere laizterazte ondo izan.